aurrera egin zuten. Berreskuratzearen hizkuntza hasita zegoen. Elaiaren mugimendu horiek hautsen betetako tradizioak askatu egin zituzten.
nazioarteko folklorea ate joka genuen. Jaialdia agertzean zegoen.
Mila behar ziren, gara iruro eta mamuskoaren urtean geunden azaroa zen. Azaroa guztitu, bezain zigarrakia izan ere, orduntze. Arrapakaririk zitaren desagertu egin zen. Erailean gauzataleko deskonfinak, Osik, Arantxu, ospakizunetan, aizen herriak zentrozen. Eta herririk eskualde.
hasiaren lehenko, baina konturatu gabe, hasi horrek.
denbora. Konturatu orduko, 2000 urtea ere atzean. Gernikako alduaren kumea, kimua, La Florida partean. Eta natur zati horren atzean, mundu osoko beste bila eta sustraiko sartzen gabe Portugaleteko lur eredu emango hori. Hogeita bat mendeak ere berritasunak izan ditu. Webgune berria, udaberriko folklore azoka eta beste mila ekimen. Arrazoen hastia aipatu dugu arestia. Berrogeita hamar urte igaro dira. Ametsa, beste berrogeita hamar urte eman dintzata airean, aurpegietan eta baita gainean ere.